Kaixo gazteak, 19. mendean garatu ziren koloreen gaineko teoriak jorratuz jarraituko dugu. Gaur, margolarientzat kolore primarioak zeintzuk diren ikusiko dugu. Artistek kolorea erabiltzen dute euren obren oinarri gisa. Koloreak nahastu egiten dituzte, kombinatu, txertatu eta abar. Horregatik, eurentzat kolore primarioak gainerako kolore guztiak lortzeko baliagarriak direnak dira. Beste modu batera esan da, kolore primarioak kolore garbiak dira. Artistentzat, kolore primarioak gorria, horia eta urdina dira. Arretaz aztertzen baditugu, berehala ohartuko gara, hirurak ezberdinak direla erabat. Alegia, batek daukana, ez daukatela beste biek. Artistentzat, zirkulu kromatikoa honela eratzen da. Lehenengo, kolore primarioak kokatzen dira, gorria, horia eta urdina, alegia. Primarioen artean, sekundarioak kokatzen dira. Sekundario hauek, bi primarioren nahasketatik sortzen dira. Horrela bada, gorria eta urdina nahastuz, morea lortzen da. Urdina eta horia nahastuz, berdea. Eta horia eta gorria nahastuz, laranja. Ongi da, egin dezagun gure zirkulu kromatikoa. Horretarako, kolore primarioak ordezkatzen dituzten hiru arkatz behar ditugu. Urdina, horia eta gorria, alegia. Horri zuri zenbait ere beharko ditugu. Euren gainean egingo baititugu koloren asketak. Baita guraizeak, lekeda eta konpasa ere, koloreak ebakitzeko eta itxasteko. Azkenik, komeni da horri lodi bat eskura izatea kolore zatiak bertan kokatzeko. Lehenengo, kolore primarioak margotuko ditugu. Jarraian, koloreak nahasteari ekingo diogu sekundarioak lortu arte. Lortutako koloreak denak ebaki eta horri lodiaren gainean orden naturalari jarraikiz itsatsiko ditugu. Hauxe izan da dena gaurkoz. Saia zaitezte zuen zirkulu kromatikoa egiten. Aio! Take a bite to this. Making me it.